bat dirudi. Segi dezagun aurrera. Aizu, zer otzera, zer esan nahi dugu? Pazientziko gidariak esan dit, errepide ondoan argitxo batzuk zeudela. Hau esepa esan nahi duten? Bai, azaldu dit, baina ez naiz oso ondo gogoratzen zertako diren. Beno, euskara mentras teoritekera beratuko. Ondo zaudete gurtik? Zergatik ez gara egongo. Esan duzu semaforoa ikusi? Semaforoa, Ramankunuan semaforoa ikusi. Bai, ala deitzen zaio. Primeran ikusi dugu, eta 3 kolore ditu, gorria, horia eta berdea. Ez alda ala. Ba, ala da, bai. Zertan dakizu esan nahi duten, bai memeroak zareten. Aizu, lotxa galdu gabe. Gu Donostiara etorri berriak gara, eta ez dugu inork esplikaziorik eman. Barka argituko dizue. Semaforoa, uste duzuenak kotxeak pasa daitezke. Hauek berdea dute eta gu noz pasa gaitezke oinez goazenok. Zain egongo duzuen kolorez aldatu arte. Hau da berdea jarri arte. Kontxo batzena koloreak aguntea ematen. Eta zenbat denbora egon behar gara semaforoari begira? Oso gutxi, berehala aldatzen baita. Eskerrik asko azalpenagatik. Ez dugu berriro hanka sartuko. Guazen ikumiki urtea jarri data. Agur eta ondo izan. Agur. Egunero bezala ere nago, lanean lorategian, hainbeste minutan zituenik, ez da oinaka Donostian. Agite guztia daukate, agian guztia eusudira, narozenak ikusten guztiz, kanpoten ibilea, kanpoten ibilea. Bai, dore borri bat aurreratzen daitxo ilartikoak ikiren korrika. Eta ikusia duzu zenbaten eta milen batetik bestera, iazko sarrama gaitezke. Kontuz miki minik hartu gabe. Beste batera iturtzen banaiz, ez dut espazioan zarea utziko. Guztitza zunpakian, urrena etortzen garenean, harrapatuko dituzu nahi adinean. Arrazoi duzu bai, beste baterako utziko ditut. Miki, egarrikezoa zuen oso tabako zaintzeko. Bai, noa, politenak bilduko dizkizut. Hori ba, krater polit batean jarriko ditugu apaitzeko. Harta burua, garrina apaitzeko dira, eta gainean